Sistema endokrinoaren azkena taltzat, zeri buruz hitz egingo dugu? Zaten dana, izarri fingon, horrelako gai izarra, ikusita gure gizartea zelan dago momentu honetan eta azelako arazoak eta kontatzen duzkun jenteak gure ingurukoak, zer izango litzateke? Estresaren inguruan, azken baten hori da. Eta sistema endokrinoak badu lotura estresarekin? Bai, dudabarik. Bestela ez dago estresik. Dena gogortu egingo du, ez da? Sistema guztia estresak. Eiten dozkune da, momentu horretan, gorpuz guztia eta sistema guztia. Baina sistema endokrinoa sortzaile bezala, bere izango darduraduna, emateko gure sintomak ikusiko dugunekero. Estresaren sintomak ematen ditu. Hori. Eta esan nahi dute gaur egungo gizartean daukagun estresarekin lana barra izango du, Bai, begiratu. Beti izan da estresa gure babesa, esango nuke gorputzaren babesa. Eta Xabiren tortikulisa? Bai, hemen txaukat. Bidal, horrek izan dezake estresarekin zer ikusia? Dudabarik, estresa batez bedeukana da garrantzie gure giharraketa aktibatzen dutela batez ere. Eta beste sistema guztiek gelditzen dira pizka bat lotuta ero geldituta. Baina giharrak eta gure sistema muskularra hori topean ifintzen du ikusiko dugulez. Jakin nahi dugu hau, Maialen, esan Bidal, zeintzu dira estresa sortzen duten eragile horiek? Begiratu, sortzaile izango litzateke batez be gure estresaren sortzaileak gure eguneko aktibitate, gure jarduera guztiak izango luke. Danak. Begiratu, Sabi, ikusten bat dugu goizetik geubera, ordeko agurlako moltzoa handi bat. Baina zer pentsatu behar dugu? Gaur egunean gure gizartean garrantzi lehenengo izango litzateke batez be, nik esango nunke hor ikusita, gure bizitzan sortzaile, ero apurbet esaten dana, gure gestio gile esaten diena, gure burbuinak. Eta horrek iten dozkune da gure bizitza batez be aktibatu, ero desaktibatu. Bera egoten da pentsakizunaren inguruan sortzen den hor. Beldurrak, antsietateak. Hori. Eta berazpitik esan dugune, beldurra, antsietateak. Psikologikoak dira. Hori, psikologikoak eta mentalak. Bat, gero fizikoak bat deukaguz. Batez be, orain esaten dugune beti, bateko gunean horrelako alergi bat. Horrelako urtikaria bat ero, zer gertatzen da? Hor, gertatzen dana, estresatu dut gure gorputza. Egia da. Baina ez bakarrik hori, eta badeko jarritzen dugu, eta zentzumeneen inguruan, hor da bin Maialen berariarekin jolasten. Horainik ez nahi jolasten ari, baina bai, hori da, esan nahi duzu, argiak ere egin dezakela zaratak. Claro, pentsatu, batez be, gu lotan gauzenean geubean, eta ernatzen garen ez gertatzen da, badeko gure, batez be, ernagailua, bera egiten dozkune da, itxartu eta gure bihotza zer ezten da. Hau parraka, izerditan. Horregin behar da musika goxo-goxoa jarri, adibidez. Bueno, orduan gitxeago. Baina argi dagona begiratu zein beteko guzen. Eta horrek egiten dutena da batez be, zer egiten dute hornik estimulo guztiek. Egiten duena batez be, argi gorria piztu gure gorputzean. Eta hori izango da, histamina batzutan, esaten dugun energian inguruan, eta beste osagai kimiko eta guzenan gorputzean aktibatzen dire. Eta horti hasten da. Joango gara hori aipatzera berehala, baina lehenik eta behin kalera aterako gara. Ziur jendeak badakiela zerbait estresari buruz. Estresatua orainen az bizi, baina bai bizi izan naiz. Bueno, jubilatuta nago eta ez nago bat ere estresatuta, ez? Jubilatu arte eta lanagaitik nahiko estresatuta ibili naiz. Neurri batien bai. Asko eragiten du. Nabaritzen da estres gabe gorputza beste modu batera dabilela. Gaizki lo egiten dezu, beti presaka eta gaizki, askotan gaizki jan. Aldaketa batzu, loiteko zeltasunak. Bueno, gaizki bizi, nik uste dut eragina handia daukala. Izan duen folikulitis buruan da hori, orduan, grano batzuk bezala diala, ez, orduan. Lepoaren eta kargatuago izatea. Deskantzatzeko modun, baita ere, oirea iristezat, igual ez zu relajo hori segituan nabaitzen, ez, orduan. Tentsio pixka daukazula nabaitzet. Buruko amina izatea baita ere, eta bai. Kontzientzia gehiago daukatela nik ere, zaindu egin behar dela eta lasai ibili, eta horrek burua eta korputza batera dabiltzatzela hobeto. Bueno, hori nik ez dut nabaritu, baina badakit jendeak nabaritzen duela. Reperkusio daukala ez daukat dudarik. Egun batzutan bai. Ez badi lasai, zade beste modu batian, eta orduan gutxo aguantatzen duzu, eta beste era batean zade.
Oso interesgarria, Bidal. Beraz, jakin nahi duguna da, estresa barruan zer egiten duen, zein da prozesua. Zan duzu histamina sortzen duela. Zer erreza dan ulertzeko histamina eta beste esaten diena osagai kimikoa. Baina behitu, pentsatu, estimula dukagunan, estimulua gure bizitzan, gure eguneroko bizitzan, hori sortzailea, esango litzateke estimul hori, iten duena da batez be gure argigorria piztu. Pentsatu, orduen horri izango litzateke, horrik argigorri egiten duena da histamina eta gure beste osagai kimikoak aktibatzen dute. Orduen deko hori estimulua, besterik ez hori baino estimulori. Eta horrek estimulak ekarrik du beti erantzun bat. Eta erantzuna zein izango da. Erantzun etorriko da beti gure sistema hormonalatik. Eta gure sistema hormonala jarretzen du bere dinamika, graziek aktibatu duelako histaminak eta beste inguruko kimikoak, eta erantzuna izango da beti, batez be, sortzea hormona bi. Gure behitu non dagoen eta batera horrela direz barrez, horrelatuko errez. Gure geltzurren gaineko guruinetan, hor sortzen dira horrik hormonak eta dire kortisola eta adrenalina. Eta honik emango dozku, zer emango dozku? Honik iten duitena da sintomak sortzen dute gure gorputzean, nosarte, amaitu arte, esaten dela hori argi gorria. Beraz, kontua da, estresari aurre egiteko adrenalina eta kortisola sortzen direla, eta horiek sintomak ekartzen dizkigut, eta hori da guk sentitzen duguna, ez da? Sentitzen dugune, zer esan dugune zabilen, zer sentitzen dugu, kortisola egiten duzgune da. Batezge, gure sistema, esaten diena, gorputzeko sistema guztiek, txiten deuz erdi lotuta. Blokeatu egiten ditu. Blokeatu, eta gure, egoten dira, tensioa nortzu, gure giarra, gure sistema muskularra. Eta kakain ezina, adibidez. Claro, Maialen, ondo esan da, segerditzen da gure sistema digestibo geldi. Eta gorakadak eta botaka. Baina beste guztiak adrenalinak eta berak egiten dutena da. Askartu, ez da? Taupadak, hori askartu, giarra batez behut, taupada, bihotzea azten da taupadaka. Igertzen dugu, zer igertzen dugu? Arnasa ere bai. Arnasa estua, ezin arnasa estu, hori, bueltarik eman izin. Izerdia gure gorputzean, zan dugune, botaka eta goraka, horri izango dira. Horrik izango dire batez be argienak ikusten dizenak. Baina pentsatu gure giarra tauzela prest eta tensioarekin, ze gure seinalea zer izango da. Estresarekin nahi dugune da korrika urtetak joatean norbaitera. Horregatik goten diaz denak gire giarrak minduta. Ondo, Bidal, beno, orduan, ze gomendio emango dizkiguzu estres kopuru honi guztiari aurre egiteko? Hemen badikitu gauza batzuk? Begiratu, ikusita zelan sortzen dan estresa, gu behar dugune da gauze bat. Bizitzeko estresa behar dugu derrigorrez bizitzan. Bai, izin behar dugu estresa, kontrolpean dagoena. Oso laburra izan litela. Esan dugune, estimulo, erantzuna, hormonak, gure sintomak, eta orduen, desagertzan dargigorria, eta jazta. Baina, luzetzen bada, hori ez da normala bizitzatzeko, egoten da sufritzen gure gorputza. Eta orduen zer egiten dugu? Behingo dugune da gauze bat, ikusi eta ulertzeko, badeukagu gure fokua argiarena beti gure gorputzean, gure begietan estimuloi sortze, ordeukagu, Maialen? Aire, itzali egingo dugu orduan. Orduen, itzali. Estimulo gogorrak kendu. Esan gindun elengo gunean, ordenagailukaz ere zeiten gindun, beti hori kendu. Beti gauzenean, lotan gagozenean. Haure isildu egingo dugu. Isildu edo bestela horregait, isildi dago, baina etxiko dugu horrela. Ez dugu nahi besterik hori baino. Begiratu. Horrek egiten duzkune da, aktibatu, esaten dana. Hori ere isildu egingo dugu. Isildu egingo dugu. Eta gero ekarri duzu, kasu honetan alergien aurkakoa, ez da? Farmoako ateko hemen. Ikusten dugunean, gure bizitza arriskoan dagoela eta gure gorputza zidala bai alergia bategatik, ero horrelako urtikari batetik, zer behar dugu? Antihistaminikoa. Histaminaren aurkakoak, hemen daukaguz. Histaminen aurka egiten dute. Batez bezitela sortu, esaten dana hori prozesu guztia. Eta sortzen bada, laguntza behar dugu nondik, bide bitik, alde batetik, adrenalina edo kortisola gure gorputzari. Eta horrek izango dire tratamentuak. Baina gaur egunean, Sabi, Maialen, garrantzi gehiago daukatena da batez be, landu zer, gure pentsakizuna, gure burua. Arnaz hartu. Hori oinarrizkoa da. Estresa nundik datorren asmatu edo ikertu eta ondoren horri erantzun. Orduen horregaz deukagu, horrelako relajazioa, ez bakarrik hori meditazio horrik asa guztia laguntzeko. Lasaitasuna. Lasaitasuna eta? Eta postakizuna. Hori da.
Zoragarri. Ba, Bidal, amaitu dugu sistema endokrinoarekin, datorren astean zerri buruz hitz egin dugu, beste gai bat. Jarraipen bat emongo neri, eta batez ikusita, zelango garrantzia dukan, egunero ikusten badugu zetik gaubera, kortisola gurekin dagola, ze ordeko gure bizitza sartzeko eta ibilteko dinamiko horretan. Orduan estres pizka bat behar dugu derrigorrez. Baina, zer behar dugu? Behar dugune da pizka bat esaten dana horrelako plazerra sentitzea gure bizitzan. Eta plazerra zer izango da, abesterik ez da atsegine baino. Orduen, gurekin garrantziarkioa duko ikustea azelako bizitzan, eguneroko lanean, egon dezan horrelako efekto placebo esaten diena, plazerra sortzeko. Kontrakoak ikusteko, batez be, segitiz azelako garrantzia daukaten. Mila esker Bidal, datorren astera arte.